preso politikoen nazioarteko egunaren harira, gure irakurketa partekatzeko. Bat, euskal preso, iheslari eta deportatu politikoak gatazka politikoaren ondorio eta adierazle dira. Gatazka politiko horren jatorrian, Euskal Herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko duen eskubidearen ukazioa dago. Frankoren ondoren eratu zen 1978ko erregimenak ez zion arazo politiko horri erantzun demokratikorik eman. Ez zuen aurreko erregimenarekin hautsi. Eta horrek, gure herriaren etorkizuna kolokan jartzeaz gain, gatazkaren luzamendua ekarri du. Alde anitzeko sufrimendua, milaka euskaldunen espetxeratzea. Bestalde, hamarkada hauetan, espetxean, ihesean eta deportazioan egon diren militantei aplikatu zaizkien neurri guztiak, kolektiboak eta politikoak izan dira. Helburu zehatz batekin. Independentismoa kaltetzea. Horregatik ez daude oraindik etxean. Etak borroka armatua utzi zuenetik dagoeneko 10 urte igaro diren arren. Bi. Azken hamarkadan gatazka bideratzeko urrats erabakigarriak egin dituzte ezker abertzaleak eta euskal jendarteak. Hortaz, baldintza eta adostasun nahikoak eraiki dira Espainiako estatuak ere orain arte ez bezala konponbideari hel diezaion. Hiru. Arazo politikoei konponbide politikoak eman behar zaizkie. Espainiako estatuak ezin du beste aldera begiratu. Euskal Herriarekin eta Kataluniarekin duen arazoari eta oro har lurraldia auzia deitu izan zaion horri, konponbide demokratikoa eman behar diola barneratu behar du behingoz. Lau, preso, deportatu eta islari politikoen auziaren konponbideari dagokionez, azkenaldi honetan eskubide urraketa lazgarri batzuk gainditzeko urratsak egiten hasi dira. Orain, jauzi bat eman behar da. Euskal preso, iheslari eta deportatu politiko guztiak etxera ekartzeko. Elkarbizitza demokratikoak preso politikoen askatasuna eskatzen du. Eta horretarako, orain arte bezala, adostasun zabalak eta mobilizazio soziala funtsezkoak izango dira. Soilik, euskal jendartearen aktibazioak berma dezake irekiden aukera bururaino eramango dugula. Amaitzeko, guzti honengatik, Sortuk Apirilaren 17an, preso politikoen nazioarteko egunean, askatasuna lelopean, Iruñan, Bilbon, Donostian eta Gasteizen antolatu dituen mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatzen die herritar guztiei. Euskal Herriak bere etorkizuna demokrazian, bakean eta askatasunean eraiki behar duelako. Euskal preso, iheslari eta deportatu politiko guztiak etxean behar ditugulako.